Antifasista gara iraultzailea garelako. Eta iraultzailea gara independentistak garelako. Antifasismoak irabazteko Euskal Herria irabaztera goaz. Gora Euskal Herria eskatuta! Gora Euskal Gazteria! Gora Ernai! Gaur urriaren 12an Tafallan elkartu gara, hispanitatearen egunean, argi uzteko hemen herri bat dagoela, ez dugula espainolismoaren asimilaziorik onartuko eta herri hau antifasista dela. Erregimen ustelari arrakalak sortzen ari dizkiogu, fronte ezberdinetatik. Euskararen aldeko ekimenetan, zaintza sistema publiko komunitario baten alde lerratzen, eskubide sozialetan aurrera urratsak ematen, Palestinar herriarekiko elkartasuna adierazten, eta baita ere, ikasle fasistak gure kampusetatik botatzen edo ikurre espainolistaren tuterako zezena eraintzen. Izan ere, ongi antolatutako herriak helburu handiak lor ditzake, eta dena irabaztera goaz! Borroka antirrazista, borroka antifasista da. Eta argi utzi diegu, hemen herri bat dago, eta herri hau antidekoloniala, euskalduna eta antifasista da, eta izango da.